Ongi etorriak gaurko saiora. Gaur Amaia Lizagoienekin hitz egingo dugu, Oianean sentitu liburuaren idazlea. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1879an Thomas Alva Edisonek bere lehen gailu telefonikoa aurkeztu zuen. 1960an Javier Muguruza euskal idazle eta musikagilea jaio zen. 1984an NASAk Discovery transbordadore espaziala lehen aldiz jaurti zuen. 1997an Diana Printzesa Lady Di hil zen istripu batean. Iruñeko udalak antolatutako Pin-Pan bile jaialdirako 2 sarrera ditugu zozketatzeko. Programazio guzia www.pamplonaeskultura.esen ikusgai. Zozketan parte hartzeko, ikusi baldintzak www.xaloatelebista.eusen. Biba Iruña bizirik! Azter ditzagun gaurko egunkarietako azalak. Diario Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, osasungintzako 1400 profesionalek baino gehiago positibo eman dute Nafarroan 2021. Argazkiaren bidez, osasunaren garaipenak adizen aurka nabarmentzen du. Bestalde, UPN-eko zinegotzi ohi bat Ziudadelako ipikaren atzean dagoela aipatzen du. Gaia aldatuz, Jorge Oteizak eta bere txakurra lagunek hartzaiegunean Alustizaren ordezko hartu dutela dio. Amaitzeko flamenkon faiar jaialdiak beste edizio arrakastatsu bat itxi duela jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra Nafarrek pandemian zehar 1723 milioi gehiago aurreztu dituztela da. Bestalde azalonek Nafarroak 54 kutsatze erregistratu dituela jasotzen du, 2 hilabetetan kopururik txikiena. Argazkiaren bidez, osasunaren garaipenak adizen aurka nabarmentzen du. Gaia aldatuz, gaztarik onena urdasekoa dela dio eta atzain txakurrik onena oronotzekoa. Amaitzeko, botilloiek Ziudadela zabortegi bihurtu dutela aipatzen du. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Titularra Kabulek atzerriko tropak erretiratu ondoren Afganistarrak ateratzen lagunduko dituela da. Bestalde, Nafarroan hitzordurik gabeko txertoek paperik gabeko pertsonak erakartzea lortu ez dutela aipatzen du. Argazkiak Plentzian izandako eraso sexualaren aurka antolatutako manifestazioa nabarmentzen du. Gaia aldatuz, osasunak adizen irabazi zuela jakinarazten du. Kaixo Amaia, zer moduz? Kaixo, Ane, ongi zure bai? Bai, eskerrik asko. Gaur hitz egingo dugu, idatzi duzun liburuaren inguruan, Oianean sentitu deitzen dena, ez? Konta eguzu pixka bat nola sortu zen liburu hau idazteko aukera edo ideia? Urteak dara mazkit beintza eta arantzan ipuinak kontatzen, negulekuetan eta udalekuetan ere bai. Eta egun batean erekin harremanetan jarri zen Mikel, beintza labaiengo aterpeko arduraduna dena. Eta, azaldu zidan, turismo elkartetik proiektu bat aintzine eta aurrera eraman nahi zutela, pixka bat turismoa ez masifikatzeko leku berdinetan eta bertze turismo molde bat sustatzeko, ez? Eta orduan, pentsatzen ari ziren aztela, aukeratu espazio konkretu batzuk, ez zirenak normalean oso masifikatuak egoten, eta leku horiek ezagutu berezi bat edo edukitzeko egon gezala ongi ideia polita izan zitekela ipuin batzuk idaztea, ez? Espazio horietan oinarrituak edo ingurutako leiendak jaso. Eta orduan, proiektua abiatu denun, eta jakin genuen hasieratik izango zela proiektuak zeinetan liburu horrek biltzen zituen ipuinak, baita lekura iristeko informazioa eta lekuaren inguruko zenbait datu jasoko zituela, eta gero ipuin bakoitzak ilustrazio bat edukiko zuela. Eta, prozesua hasi genuen, urtarrian uste dut izan zela lehenengo aldia hitz egin genuen aukera hontaz, eta martxo aldera abiatu ginen lanean,
Eta, bueno, egin duguna pixkat izan da, nik nire kasuan egin dudana da, pertsona batzuekin elkartu naiz, beste batzuen kasuan jaso ditut zenbait, kasu batzutan ipuin motz batzuk, beste batzutan grabaketaren bat, edo hitzen bat bereziki esanguratsua dena leku hortarako, eta hortik abiatuta sortu ditugu istorioak, ez? Orduan denetatik dago, badago ahozko tradiziotik datorren hildo bat, eta badago bertze bat, sortua dena edo asmatua izan dena proiektura. Pixkat hortik doa. Eta nolakoa izan da liburu hau idaztearen prozesua zuretzat? Niretako oso garrantzitsua zen bilduma bat izatean 13 ipuin agertuko zirenak eta genekien ahozko tradizioko kutsu hori eduki behar zutela. Orduan niretako oso garrantzitsua zen bakoitzak edukitzea berezitasun txikiren bat, ez? Edo ohartu behar gara, hasieratik muga batzuk zituela proiektu honek eta horietakoa zen zenbat idazten genuen, ez? Eta hasieratik genekien gehienez bakoitzak 2 orrialde zituela. Orduan hori dagoenekin muga bat zen, ez? Baina, hortara behin egokituta, saiatu naiz, pertsonaiak kontatzeko orduan, izan daitezke lehenengo pertsonan idatzitako ipuinak, bigarrenean izan daiteke errimatua den ipuin bat badago. Saiatu naiz, aldatzen ipuinetik ipuinera ikuspuntua, kontatzeko era, eta, jendeak behin liburuxka hartzen duela esku artean, sentitzea bigarrenetik laugarrenera badagola aldea eta disfrutatu dezakela, ipuin txiki horiekin, ze bakoitzak dauka bere berezitasuna, ez? Orduan, niretako oso garrantzitsua zen, ongi pentsatzea zer kontatu nahi nuen, ere eman bazean herriak informazioren bat hori barne eratzea, ze azkenean, proiektu hau elkarren artean egindako proiektu bat da, eta hori zen helburu hasieratik, ez? Eta bertzalde, errandakoa, edukitza, bakoitzak bere ukitu bat, edo irakurtzen, estilo ezberdinak ikusi ahal izaten. Eta orduan, nori esango zenuke zuzenduta dagoela ipuin hauen liburu hau? Beti defendatzen dut eta beti aipatzen dut, kontalari bezala noanean ere, ipuinak denendako direla, ez? Eta egia da, kasu honetan, egonen direla zenbait ipuin, agian aurren batek ez dutena kositasunean ulertuko, baina orokorrean errango nuke publiko guztiendako sortutako ipuinak direla, eta gonbidatzen ditut aur zein helduak ipuinak irakurtzera, zeren ipuinen bitartez ulertzen dugu bertze mundu bat, barneratzen gara bertze espazio batean, eta uste dut bidaia oso interesgarria dela, eta kasu honetan hain dira txikiak ipuinak irakurtzera errazak direla, eta lagun bati esaten nion bezala, dira gozoki txikiak bezala, ez? Eta ongi dago lotara joan aurretik, edo mendira joan, eta hauek ikusi ibilbideak prestatuta dudelako, ibilbideak egin bitartean, deskantsu txiki hortan, ipuin bat irakurtzea, ez? Edo entzutea beste batek irakurtzea. Eta ipuin horiek idazterako orduan, zein zen zure asmoa, zer eragin nahi zenuen irakurlearengan? Niretako hori helburua zen gozatzea, eta ipuin bakoitzarekin sentitzea zer ezberdina, ez? Txikitasun hortatik, baina zerbait ezberdina. Eta horregatik, saiatu naiz istorio batzuk ezagunagoak egingo dira, ze ahozko tradiziotik datoz eta nabari da. Eta bertze batzu, ez dakit hitza modernoagoa den, baina ezberdinagoak dira. Eta nahi nuena zen, niretako helburu nagusia zen, liburu hartzen duenak ikustea, hemen lan politxo bat egina dago, zainduta dago hizkuntza, niretako hori garrantzitsua zen, hizkuntzaren bere zainketa, eta bere irakurtzerako orduan gozagarri izatea, eta pixkat hortik joan da, eta gero, egonen da jendea, ipuin batzuk gehiago gustatuko dizkionak, eta beste batzuk gutxiago, eta alderantziz, ez? Baina helburua zen hori, gure herria erakustea, gure herrira etorri behar izanik gabe, ez? Noiz da bidearekin lagunduz gero, askoz ederragoa izango da kontaketa eta irakurketa noski. Eta zer izan da zuretzat, edo zein izan da prozesu honetan gehien gustatu zaizuna edo gehien disfrutatu duzuna? Handiz disfrutatu dut idazten, ze egia da nik berez kontatu egiten dutela, eta eskemak eta beti egiten dituzu, eta badituzu gure ipuinak halako
modu batean idatzita, baino ez hain zehatz, hain landuta, ez, eta prozesua ederra iruditu zait, baina batez ere azpimarratuko nuke, lana egin dugu talde lanean, eta ilustratzaileak hor egon da, feedback handia egon da, elkartu gara, komentatu dugu, nola sentitzen ikusten genuen Iruña. Uste dut oso esperientzia ederra izan dela, ohartu gara, ze gustora egiten dugun lan elkarrekin, eta zeinen gauz politak egin ditzazkegun elkar banatuta, ez? Orduan, nire kasuan bederen hori azpimarratuko nuke, ez duen sekula hain zuzenean ilustratzaile batekin lan egin, eta hauniz gustatu zait nire imaginarioan nola irudikatzen zuten ikustea eta feedback hori egotea. Elkarlana izan da beraz, ez da? Bai, gainera, haunitz inplikatu gara proiektuan parte hartu dugunak, bazegoen ilusio oso handi bat proiektu hau aintzin eta atratzeko, eta nik uste dut, nabari dela, batzu gustatuko zaie bertzei gutxiago, baino badagola ilusioa proiektuan eta lana ere bai, ez? Eta, nire kasuan bederen plazerra izan da hori elkarbanatu ahal izatea eta ikastea, ez, prozesuan, eta hartza, batzuk idatzi behar izan direla 8 aldiz ongi gelditzeko, eta bertze batzuk, igual 3. Bazuketen dagoeneko bertze itxura bat, ez? Eta prozesu horiek ikustea, eta norbaitekin elkarbanatzea ederra izan da bai. Ilustratzailea aipatu duzu, nortzuk daude proiektu honen atzetik, nortzuk parte hartu dute? Batez ere eta ilustrazio gehienak ez dakit, baino neko puskor bat Juan Angel Peroetxean gehienak dira. Bera ere baztandarra da, eta haunitzen dugu elkarlanean, eta gero bertzaldetik dago Barbara Zazirena, eta Mikel Calvo. Eta, hiru ilustratzaiekin elkarlanean ditu gara, eta oso esperientzia polita izan da. Eta gero Mikel Albizu izan da, bide guztiak, leku guztiak, aukeratu dituena, sarrerak egin dituena, eta bere lan ere eskertzekoa da, ze azkenean berak mendi bilaldiak antolatzen dituenez, asko kontrolatzen du baia, eta alde hortatik ere uste dut liburu oso osatua dela, ez? Eta horren eta proiektua proposatzearen ideaia berea da, eta eskerrak ere bai dira. Eta liburuaren aurkezpena uztailaren 31an egin zenuten, ezta? Nolakoa izan zen aurkezpen hori? Aurkezpen txikia izan zen, zauren COVID-arekin ezin da gauza handitzik egin. Baina, aukera dut genuen, hainbat komunikabideetan gure proiektu aurkezteko. Eta ederra izan zen, zeren denbora luze esperoan aituta gero ikusten duzu liburua fisikoki, hemen daukadala, ez dakit ikusten den, ez dut nire burua ongi ikusten, baina hemen dago liburua, eta ikusten duzuen bezala eramateko oso errisa da, helburua delako bidea egitea, ez, liburuarekin. Eta orduan, ipuinak daude, ilustrazioak daude, eta bertzalde bukaeran badago kuaderno txiki bat, apuntatzeko, bidean ikusitako gauzaren bat, edo nahi izanez gero, ere hortarako espazioa dago. Eta hau da, gure alaba erratzen duen bezala, eta pozik gaudez, zerbait xumea da, baina bihotzez egindakoa eta uste duguna jendeak asko gozatu dezake. Eta hori aurkezpena egin zenuten, jada eskuratu zuten jendea, edo, heldu zaizue jendearen feedbacken bat, edo... Orain arte iarran azkeneko asteako forritan pasa ditut, baina ere inguruko lagunek irakurri dituztenek, bai jaso dut haien feedbacka, egia da ere onartu behar dut, prozesuan zehar ere irakurri izan dizkiedala ipuinak, baino gehiago. Baina orokorrean uste dut gustagarri izan direla, eta hori ez, gustatu izan zaiela historia ezberdinak direlako, eta bidaia polit bat delako gure zonaldean, ez? Eta orokorrean oso erantzun positiboa jaso dut bai. Eta orain jendeak non eskuratu dezake liburua, non eros dezake? Begira, bai Lesakan, bai Elizondon turismo bulegoetan daude liburuak, eta gero daude zenbait landetxe, zenbait hotel inguru hauetakoak bai liburuak dituztenak. Orduan, batez ere, ez baldin bat egun pasa datozen dako edo, nik gonbidatzen diet
hurbiltzera informazio bulegoetara, eta bertan eskuragarri daukate bai euskaraz, bai erderaz. Orduan, edozein pertsona hurbiltzen balin bada eta ipuinetaz gozatu nahi balin badu, guretako plazarra izango da. Eta gainera, oso prezio honean daude, zeren, helburua ez zen dirua ateratzea baizik eta gastuak bakarrik ekiditea, eta orduan 2 eurotan saltzen dira, uste dut oso prezio ona dela, eta edozeinek ordaindu dezakeela, ez? Beraz, beste egun batez, plan ezberdin bat egiteko ideiarekin bazaudete, gonbidatzen zaituzte, liburu iskartu, eta gure zonaldea bertze modu batez ezagutzera. Eta, baina ez dakit, lehenengo aldia zen, liburu bat idazten zenuena, esan duzu kontatzen zenituela, baina ez dakit hori, lehenengo aldia zen idazten zenuena? Bai, publikatzeko gutxienez, beti idatzi izan ditut ipuinak, eta irakurri izan dizkiet, edo paritu izan dizkiet lagunei. Baina egia da, lehenengo aldia dela publikatzen dudana, eta, esperientzia oso polita izan da, eta eskerrak eman nahi dizkiot ekipo guztiari, talde guztiari, ederra delako hartu eta zurea den liburu bilduma bat edukitzea, eta halako ilustrazio eta halako lanekin, orain duketa gehiago. Eta orain esperientzia nolakoa izan den ikusita, errepikatuko zenuke horrelako prozesu bat? Juan Angelekin batez ere eduki dut filin berezia, ilustratzaileen artean, eta nik uste dut, etorkizunera begira, proiekturen bat edo bertze elkarrekin sortzeko aukera badagoela. Orduan, kurtsoa abiatu bezala, nik uste dut elkartuko garela, baina ez dut gaizki ikusten eta iduritzen zait, bertze mundua dela oso ederra eta ere esperimentatuz joan nahi dudana, baina ere ikasiz ez, eta nire helburua orain ez dakitzen bat liburu publikatzea, baizik eta ikustea zer dagoen esperimentazioa egitea etxean, eta egun batez ikusten badut zerbait publikatu nahi dudana, edo benetan merezi duela uste balin badut, hori ere iritsiko da. Eta nahi balin baduzu, kontatuko dizuet. Bai, kontatuko diguzu. Eta, pixka bat amaitzeko, zer esango zenioke jendeari nolabait animatzeko zure liburua irakurtzera? Daukagula bidaia txartel bat, ez duguna azken urtetan bat ere erabiltzen, zeren irudiaren mundura igaro gara eta irudiak kriston pisua dauka. Baina ipuinak direla bidaiatzeko modu bat, eta ipuinak direla lekuak ezagutzeko bertze esperientzia bat, bertze garraio bide bat, ez? Orduan hartzeko motxak direla irakurri errezak, eta probatzeko esperientzia. Eta ez zaio gustatzen deitzeko, eta hitz egingo dugula, baina probatzeko ze uste dut egiten azten zaigula, ze gutxikin zenbat egin dezakegun, zenbat bidaiatu, zenbat imaginatu, eta ipuinak hortarako ezin hobeak dira. Baina ez dakit zerbait gehiago kontatu nahi diguzu, edo zerbait gehiago epatu nahi duzu? Ez bakarrik eskerrak emanan, espazio hau emateagatik, eta literaturari eta kulturari beti bezala xaloatik erakusleio bat eman eta sortzeagatik, beraz eskerrik asko. Eskerrik asko zuri proiektua hau aurkezteagatik, eta esan dugun bezala zerbait gehiago egiten baldin baduzu kontatuko diguzu. Ederki, mila esker. Eskerrik asko, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.